animatua goizeko 9etan pixkat atzokua digeritzen, atzo pasauzan resaka pixkatekin. Gutxienez gauian bertan berri on bat jaso dugu eta esan da atzo atxilotu zituzten bisak askatu dituztela. Baina bueno, esnatu ga pentsatzen erantzun bateratu bat eman behar ginuela horren aurrian. Eta orduan 12etan eman dugu prentzaurrekoa Eusko Jaurlaritzaren aurrian, ba, esplikatzen zeintzuk diran gure armak eta salatzen zeintzuk izan ziren atzo polizia gure aurka erabili zituen arma bortitzak, ez? Mugimendu feministak antolatu dau gerraren aurkako kontzentrazioa eta gogoratu dau Getxon elkartuko garela Zener enpresaren aurka mobilizatzeko manifestazio bat egiteko. Eta orain ikusten duzuen bezala, gare hotel gehiagorik kolektiboak antolatutako elkartaratze batean, ostegunero 7etan itxita den bezala, gaur ere elkartu gara. Bizitza handiena antolatzen eta mugitzen gabizen herritxarrok oso pozi garela aste sozial honek hartu dituan erretaren partetik hartu daben erantzunakin ikusten ditugu jendia parte hartzen dabela ekimenetan lortu dugula eraikina gure etxea bihurtzia, Donostia berabe gure etxea bihurtzia, ze salatzen gabizen bezala turismo masibo honek lapurtzen dozku gure irixa, ez, gure herrixa eta goiaz poliki-poliki ikuste berreskuratzen. Garela, nik uste dut aste hau gogoratuko dugula, hemen ikurte batzutara, eta horretaz aparte gabiz pasatzen oso ondo. Oso giro honean eta animatzen dugu gainera jende guztia etortzera datozen egunetan ingo dian ekitaldixetara.